Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu sinua eta kosinua erlazionatzen dituzten integralak. Baldin badaukagu horrelako integrala adibidez, sin ber hiru isa zati bat gehi kos ber bi isa, diferentzial isa, egin behar deguna da, sin ber hiru isa hori jarriko dugu sin ber bi isa bider sin isa bezala. Sin ber bi isa bider sin isa delako sin ber hiru isa. Beraz, sin ber bi isa jarriko dugu bat ken kos ber bi isa. Zergatik sin ber bi isa gehi kos ber bi isa delako bat. Beraz, sin ber bi isa izango da bat ken kos ber bi isa. Daukagu bider sin isa, diferentzial isa, zati bat gehi kos ber bi isa. Eta orain egingo dugu aldagai aldaketa bat. Kos isari deituko diogu u, eta beraz, diferentzial u izango da minus sinu isa diferentzial isa. Beraz, minus du izango da sin isa diferentzial isa. Aldagai aldaketa egiten dugu hemen, eta minus sin isa de isa izango da deu. Sin isa de isa izango da minus deu. Eta gero daukagu bat ken u ber bi u izanik kos isa. Eta behian daukagu bat gehi u ber bi u izanik kos isa. Beraz, hemen egin dezakeguna da minus hau kanpora atera eta daukagu minus integrala bat ken u ber bi zati bat gehi u ber bi. Beraz, nola berretzailea zenbakitzailean eta izendatzailean berdina da, egin behar dugu zatiketa. Zatiki impropio bat daukagulako. Beraz, minus u ber bi gehi bat zati u ber bi gehi bat, gogoratu egiten genuen minus u ber bi zati u ber bi da minus bat bider u ber bi minus u ber bi, aldatzen diogu zeinua plus u ber bi, minus bat bider bada minus bat, aldatuta plus bat. Bat plus bat bi. Eta beraz, jar dezakegu modu honetan. Hau da, minus bat gehi bi zati u ber bi gehi bat. Zatidura gehi ondarra zatitzailea. Hemen daukagu. Minus bat gehi bi zati u ber bi gehi bat diferentzial u. Beraz, hemen bi integraletan banatuko dugu, daukagu hemen, minusa kanpoan dago, eta hemen daukagu minus du integrala, gehi bi aterata integraletik, konstantea delako, du zati u ber bi gehi bat. Eta, ja daukagu hemen, bere alako integrala. Minus du izango da integrala du. Integrala du da u eta u da kos isa. Minus bi eta integrala du zati u ber bi gehi bat da arko tangente u. U izanik kos isa daukagu minus bi arko tangente kos isa. Gehi konstantea. Beraz, bukatu dugu eta ebatzi dugu integral hau. Hasi bukaeran da, kosinu isa, ken bi arko tangente kos isa, gehi konstantea. Bigarren adibide honetan, daukagu kos ber hiru isa, bider sin ber bi isa, diferentzial isa. Beraz, kos ber hiru isa jarriko dugu kos ber bi isa, bider kos isa. Kos ber bi isa, bider kos isa delako kos ber hiru isa. Kos ber bi isa da bat ken sin ber bi isa.
sin berbi isa gehi kos berbi esa delako bat. Beraz, kos berbi isa izango da bat ken sin berbi isa. Bider kos isa, bider sin berbi isa diferentzial isa. Orain, sin isari deituko dugu u, eta beraz, uren derivatua da kos isa diferentzial isa. Beraz, aldagai aldaketa egiten dugu, hemen, integrala bat ken u berbi, u izanik sin isa, bider u berbi, dela sin isa, sin berbi isa, barkatu, eta diferentzial u izango da uren derivatua, hau da, kos isa de isa. Ordezkatu hemen du. Beraz, orain, egiten geguna da, parentesiak kendu. U berbi bider bat da u berbi bider u berbi, u berlau. Beraz, diferentzialu. Daukagu, bi integraletan banatuta. Integrala u berbi du, ken integrala u berlau du. Eta ja daukagu bere alako integralak. U berbiren integrala da, u ber iru zati iru, eta u berlauren integrala da, u ber bost zati bost. Beraz daukagu, u ber iru zati iru, ken u ber bost zati bost. Nola u da sinu isa, ordezkatuz, daukagu sin ber iru isa zati iru, ken sin ber bost isa zati bost gehi konstantea. Bale? Hau da, sinua eta kosinua erlazionatzen dituzten integralei buruz, jakin behar dezutena.